Bai, noski, kezkatuta gaude, baina kezkatuta gaude bueno, ba, biotopo, geoparkearen kudeatzaile moduan eta herritar moduan be bai, porque bueno, ba hau bideo hau geoparkeko flixean grabauta dago, baina edozein tokitan grabatu daiteke. Azkenean arazo hau plastikoen arazoa itsasuan, arazo global bat da eta kezkatuta gaude herritar moduan eta kudeatzaile moduan. Ez da lehenengo aldia gertatzen dena biotopuan eta kostalde osoan, eh? Nik ez nuke, bueno, pues oraingoan geoparkean grabatu da, baina ez nuke esango geoparkean dala bakarrik, hau da, pues Euskadiko kostako toki guztietan eta mundu mailako arazo bat da. Geoparkean lan handia egiten dugu kontzientziatzen jentia daukagun arazo honetaz. Bideo honek egia esan lagundu egin digu, ba jentiak, hainbeste jentek ikusteak lagundu egin digu pixkat hori zabaltzen, ez? Ardura hori zabaltzen. Guk kanpainak egiten ditugu, garbiketa kanpainak maiz egiten ditugu geoparkian. Eta kanpaina horiek bi helburu izaten dituzte. Alde batetik dagoen zaborra garbitzea eta beste alde batetik kontzientziazio. Baina bigarren hau da asko garrantzitsuagoa. Badakigu garbiketa azkenean dela azkenengo fasea, baina ez badugu ekiditzen, ez baditugu plastikoak uretara botatzen, ez dauka zentzurik, ez da konponbide bat. Baina bai ikusten duguna da, jentiak kontzientziatzu egiten dela, ba, familiak, umiak eta datozenean labarrak garbitzera ikusten daben plastiko, botilak eta guzti horrekin kontzientziatu egiten dira eta gure helburua da pixkat hori, ez? Azkenean herritarren portaerak eta ohiturak pixkat aldatzea, ez? Gure herrietan, gure hirietan plastikoekin eta hondakinekin dugun ohitura horiek aldatzea, borka azkenean herrietan eta hiri eta lurrera botatzen dian plastikoak eta zaborra errekak itsasora hartzen ditu eta itsasuak gero labarretara botatzen ditu. Orduan hori ikusten dugunean gure pixkat helburua da, bueno, ba pixka kontzientziak astintzea eta gitxienez, bueno, ba balio dezala, ba norberaren portaera hori aldatzeko, ez?